Nuen moduan, gure hiriko biztanleen artean ekitatea bermatzeko lehenengo pausua, hiritarren bizitokia diren auzoen arteko desorekak pairatzea da. Hasteko, behin eta berriro adierazi dugun moduan, auzokide planaren inguruko hausnarketa sakona egin beharko lirateke. Ezin daitekeelako diru kopuru berdina bideratu distrito guztietara hauen errealitatea eta beharrak ez direlako berdinak. Modu berean, premia eta errealitate jakin horietara erantzuteko, behar gehiago dituzten auzoetara bideratutako plan zehatzak martxan jartzea eskatu dugu. Auzotarrekin elkarlanean, arlo ezberdinetan dauden erronkei aurre egiteko. Carmenek, nirekideak osoko zuzenketaren defentsan esan bezala, Ajuria Anderea gauza ez da soilik aurrekontuen igoera baizik eta hauen bideratzea parkatu zein den. Gure ustez, gobernuaren diru publikoaren kudeaketaren eredua ez dago gehiengo sozialaren zerbitzura. Izan ere, Bilbon udalkontuak 2015-taz geroztik handituz joan arren, langabezia, pobrezia eta gizarte bazterkeriako egoerek bere horretan jarraitzen dute. Izan bezala, aurrekontuei dagokienez, gobernuaren eta udaltalde honen arteko ezberdintasun nagusia lehentasunetan dago. Zuek enplegu sorrerari buruz aritzen zaretenean, batez ere enpresa sorkuntzari buruz ari zaret eta guk enplegu publiko duina sortzeari buruz. Zuek internazionalismoaren inguruan ari zaretenean, hiria ekimen pribatuen egoitza bilakatzearen aldeko apustua egiten duzu eta guk Bilbo hiri solidario, feminista, ekologista eta internazionalistaren erreferente bilakatuko duten ekintzen aldeko apustua egiten dugu. Zuek kulturari buruz ari zaretenean, kultura elitista eta merkantilizatua sustatzen duen eredua duzue buruan eta guk auzoetatik eta auzoetarako sortutako kultura herrikoia sari gara. Eta kultura aisialdirako aukeraz gain, tresna pedagogikoa, logiko moduan erabiliz hiritar guztien eskura egoteaz. Zue gazteriaren inguruko politikak diseinatzen dituzunean, aisialdi kontsumista eta proiektu zentralizatuak proposatzen dituzu eta guk, gazteek beraiek diseinatutako eta auzoetan garatutako programa inklusiboak proposatzen ditugu. Zuek daukazuen aurrekontu parte hartzaileen ikuskera, aurrekontuen 0,36% hiritarren proposamenetara bideratzea da. Horrek esan nahi du, aurten 11 ekimen bakarrik onartu direla eta herritarrek bidalitako beste 335 ekimen nekez justifikatu daitekeen moduan baztertuta utzi direla. Horretaz gain, hainbatetan adierazi dugun moduan, hiritarren proposamen gisa aurrekontuetan sartu dituzuen zenbait proiektu, osoko bilkuran jada adostutako proposamenak ziren, beraz, horietara bideratutako partidak aurrekontu proiektuan barne hartu beharko lirateke. Labur bilduz, Ajuria Anderea, zuek eta guk, hiria eta honen lehentasunak ulertzeko modu guztiz ezberdinak ditugu. Horregatik osoko zuzenketa egiten diogu zuen aurrekontuei, ez dutelako zerikusirik gu defendatzen dugun hiri ereduarekin. Hala eta guztiz ere eta beti ere aurrekontuak hobetzeko helburuarekin, 120 zuzenketa aurkeztu dizkizuegu eta zuek 3 onartu dituzue. 140.000 euroko balioarekin. 120-tik 3, 562.000-tik 140.000 euro. Aurrekontuen 0,02. Ba, bueno, eskerrik asko esan behar, ez? Diru kopuru hori udaltalde honentzat oso garrantzitsuak diren 3 ekimenetara bideratuko da, zuk esan bezala. Alde batetik, adineko emakumeak indarkeria matxistetatik babesteko eta horri lotutako prebentzioa sustatzeko neurriak abian jartzeko partida berrien sorrerarako bideratuko da. Bestetik, behin eta berriro eskatu dugun eskola jantokien zerbitzua oporretan zehar mantentzea posible egiten duten udalekuak urteko beste sasoi batzuetara eratzeko diru kopurua aurrekontuetan sartzea proposatzen diguzue. Eta egia esan da, posten gara, baina raroa egiten zaigu martxoan proposamen hau osoko bilkurara ekarri genuelako eta bertan bera geratu zelako. Baina, bueno, hala ere, esan bezala, posten gaitu gobernutik hausnarketa egin duzuela ikusteak eta behar honi erantzuteko erabakia hartu izana. Azkenik, hirian elektroinera berriak ezartzeko konpromesua indartzeko egiten genizuen proposamena onartu duzue. Bilbo hiri jasangarriagoa bilakatzeko pausu garrantzitsua delarik. Koalizio honen izaeraren, oinarri diren feminismoa, ekologismoa eta justizia sozialaren defentsa irizpide dituzte 3 ekimen hauek. Eta gure ustez, 2019-ko udal aurrekontuetara gehitzeak, dudarik gabe udal aurrekontu horien hobetzea suposatuko du. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko eta eztabaida